Exhaustibo samarra, exhaustibo izan daiteken einean. Oso zaila baita, benetan lan, esan nahi dut, hainbeste iturri, hainbeste egile daude, ezen ia ezinezkoa baita denak biltzea eta denak ezagutzea. Nik egin dudana izan da, 500 iturri aukeratu 12 bat hizkuntzatan eta horiek aztertu. Ba, iturriak esatean, esaten izera, zen autore jakin batzu eta autoreien lanak. Bai, horixe. Bai. 500, bueno, hainbeste autore ez dira izanen, baina bai, lanak bai, 500 lan gutxi gara. Bai. Iturritara jo duzula hori bai, Hori bai, kontuan hartu bai, hori lehen aipatu dut, askotan liburuak eta argitaratzen direla Herderri buruz, Fichteri buruz, Humboldti buruz, eta gero iturriak, aipamenak ikusten dituzu, eta begiztakoa da, Hert eta zera ez dutela xuxenean irakurri, baizik eta ez duten dutela beste batzun bidez. Hori oso normala da, historiografian tamalez, bai. Eta hor kontrastatu eta hor, leheneko kritika bat eta rigorea beharraren aldarrikapena ere. Ari da etorrita, nazionalismoak eta hizkuntza galdera egiteko modua klitxea da, baina arrautza huiloaren arteko konparazioa egin dezakegu igual. Bai, hori da, nik uste konparazio hori dela. Askotan ez dagoela jakiterik zerk egiten duen zer. Edo hizkuntzak egiten duen nazioa, edo nazioak egiten duen hizkuntza. Bai, hemen askotan esaten dugu, bai, euskarak egiten du Euskal Herri, baina tira, behar bada Bizkaieraren eta Zuberoren arteko aldea handiagoa da katalanaren eta gaztelanaren artekoa baino. Eta hala ere esaten dugu Euskal Herria nazio bakarra dela, eta Katalunia beste nazio bat dela gaztelatik berizia, ez? Eta horregatik esaten dut, nazio bat, horren atzean ez baldin bada, konzientzia bat, azken batean, adituen eta zientzia gizonen lana bezabesterik ez dela, ez? Bueno, hortaz, zuk aztertu dituzune kasu horietan eta denetarik egon liteke, esan dut, hizkuntzaren elementua oinarri eta abiapuntu gisa hartuta, hortik eraiki diren proiektu politikoak, batzu gauzatuak, bestek ez, edota alderantzizkoak ere, baina gero, guztizko identifikazioak ere ez, esan dut, egunean ez diteke, eman, esan dut, hizkuntza bera, nazio bera edo aparato administratiboa. Hori da. Dena dela, nik nolabait arau erkide komun bate atzeman dut, ez, prozesu hauetan guztietan. Eta da, 19. mendearen erdialdetik hasiera, hizkuntzaren eta nazioaren arteko identifikazioa gero eta zabalagoa dela. Eta nik uste hori lotua dagoela alde batetik, imprentarekin, eta beraz, alfabetatzearekin, eta horrekin batera industrializazioarekin. Industrializazioarekin batera klase kulto bat, ikasi bat sortzen da. Eta hori da, hizkuntzak, klase horrek irudikatzen du hizkuntza, irudikatzen du nazioa. Beraz, elite hori nik burgesia hitza ez nuke aipatuko, konotazio batzuk baditolako, ez? Baina elite hori sortu arte oso zaila da benetan hizkuntza eta nazioa uztartzea. Eta gerora, orduan hori nola ematen da, hizkuntza jakin hori bihurtuko da, giza talde horren elementu bateratzaile benetan edo modu emblematikoan nola jokatzen du? Estatua dagoenean ez dago problemarik. Erregeinen hizkuntza da guztiek jakin behar dutena, ikasi behar dutena. Orduan, hezkuntza sistema bat garatzen denean, eskolaren bidez garatzen da erregeinen hizkera. Beraz, hori da, hain zuzen ere, Frantzian gertatu zena, eta beste neurri batien Espainian ere gertatu zena. Diferentea da estaturik ez dagoenean. Orduan zer gertatzen da. Normalien arau literario bat hartzen da arau sozial gisa. Eta hori nabarmena da italianoaren kasuan. Italiaren batasuna lortu zenean bakarrik italiarren 2,5 zekitenen italianoz. Baina hor bazuten erreferentzia literario importante bat, eta zen Divina Komedia.
Zara, italieraren forma unifikatu hori zekien jendia minoria batzen, gero beste variante, beste aldagaiak eta... Jakina, hor baziren dialekto batzuk, baina elkarren ulertezinak zirenak. Eta, bueno, adibide batzuk ematen ditut, Italiaren batasuna lortu eta gero, iparraldetik hasi zirenean funtzionarioak hegoaldera joaten, bertakoek pentsatzen zutela atzerritarrak zirela. Ez zitelako ulertzen, hau belarirako komunikazioa ez zinezkoa zen. Eta, gertatzen da, idaztean modu bakarrean idazten zutela. Dantek egiten zuen bezala, modu berean. Beste elementu batzuk izan litezke, hori txitiko, gero zemateko aldea dagoen ahoz erabiltzen den, hizkuntzaren ereduri. Oraindik ere badire problemak, oraindik ere, orain italianoren batasuna lortu da neurri handi batean telebistari esker. Italiara batua. Bai, hori. Italiaren kasua hori, eta, hizkuntza eta lurralde eta administrazioaren aparatoa azkematen estadua elementu ditugu elkarren gainean. Dai, beratu litezke, beste adibide eredu batzuk. Alemanian ere, estatuaren eratze prozesu horretan, hizkuntzare zalantzarik gabe, hor elementu oinarrizko kohesionatzailea. Bai, eta horrekin batera erlijioa. Eta nik uste lotura badagoela protestantismoaren eta nazionalismoaren artean. Zergatik? Katolikoek beti latina erabiltzen zutelako. Elizan beti latinera jotzen zuten. Eta orduan Luterok Biblia alemanera itzuli zuenean, nazionalista mundu osoko, Europa osoko mintzat, nazionalista guztiak hasi ziren nor bere hizkuntzara itzultzen Biblia. Eta horrekin batera frogatu zen posible zela hizkuntza elizatik aparte erabiltzea. Elizan berean ere erabiltzea. Eta horre liburu bat, italieran bestea izan zen, beste modu bateko, Divina Komedia, Danterena, Funtza Eskolana, eta hor berriz Luteroren Biblia itzulia. Bai, baina nik uste esageratu ere ez dela egin behar. Eta nik esaten dut, Bibliaren eragina bakarrik nabarmentzen aldela herrialde protestantetan. Eta herrialde katolikoetan, musulmanetan eta ortodoxotan ez zula hain eragina handirik izan. Pentsatzekoa da, zer gertatuko zen Euskal Herri gure hontan, esate baterako protestantismoa erreforma benetan garatu izan balitz, errotu izan balitz. Ni eszeptiko txamarra naiz, esan behar dut. Hipotesi inverifikable bat da, behaz... interesgarria, bai. Ez da beste adibide bat eta saietuko era, etortzen konklusio edo zer den irakaspen bezala etorlitik enaz, baina Frantziaren kasuan eta hor, estadua eta administrazio bakarra eta, irudilezake hizkuntzari ez diotela garrantzi eman, baina hor bai, hizkuntzaren eredu jakin bat ere, hor lehen etxi zen eta hori nagusitu da, azken baten. Jakina. Eskolaren bidez, frantses bat, esan nahi dut, frantses mota bat ezarri zen nahi ez. Eskolaren bidez. Baina, hori ez zen iraultzarekin batera gertatu, hori askoz ez berantuago gertatu zen. Hori gertatu zen gerra handiarekin batera, lehenbiziko mundu gerrarekin batera. Eta hor datu batzuk ematen ditut, esate baterako 1870ean, oraindik ere frantsesen erdiek ez egiten frantsesez. Frantses bateratu, oil modelo... Hori da, eta, Euskal Herrien berean, garai hartan gehienek ez egiten frantsesez. Ez dugu lertzeko ere. Hortresna, eskola, hezkuntza sistema. Eskola eta gerra, eskola eta armada esan nukenik. Eta behar bada, importanteagoa da armada, kasu batzuetan eskola baino. Zergatik, adibide bat eman dizut. Lehenbiziko mundu gerran, hasiera batean, batalioak antolatu zituzten jatorriaren arabera. Betoiak elkarrekin, euskaldunak elkarrekin, langirokekoak elkarrekin, eta bar. Hildakoak gertatu ahala, batalioiak nahaztu egin behar izan zituzten. Eta orduan, juntatu behar izan zituzten euskaldunak eta betoiak, langirokoak eta asoziokoak, eta horren bidez nagusituzten frantsesa. Gerra garaian. Eta gerratik itzultzean, soldatuak arro zeuden frantsesez jakiteaz. Adibide eta zeurazki asko gehiago eta topatuko ditugu liburuan bertan. Bakarra, hemen egia bata hizkuntza
eta hizkuntzaren eredu hegemoniko bat, geho hoi lurralde jakin batean, baina baita ere hor proiektu ideologizatu bat, eta azken batean ere, batzutan gehiago, bestetan gutxio, hoi egitura administratibo eta estataletan eta oinarritua. Elementu diferenteak dira. Geurari begira, ezakit liburuan horla agertzen den irakaspenik guretzat balio dezakenik, hemen euskara, euskal nazioaren aldarrikapena, geure errealitatea zein den eta horretako balio diezaguken erreflexionik, irakaspenik? Nik uste baiet. Euskal Herriko kasuak gehien bat aurreko liburuan aztertu nuen, Mater Baskonian, baina hontan nik uste zeharka zerbait ikasten aldugula, eta nik uste Euskal Herrian aukeratu behar dugula zein den benetan importantena. Edo nazioa, edo hizkuntza. Aukeratu egin behar dela. Eta azken batean, arrisku nik uste larrian gaudela Euskal Herrian gertatu dadin Irlandan gertatu zena. Osea, hau da, nazio bat benetan osatu, baina hizkuntza mamirik gabe, ez? Nazio, momentu honetan, erabiltzen ari zara nazio proiektu politiko gisa. Bai. Proiektu politiko eta, politiko, nazio politiko bat osatu dute, baina gaur egun galikoa ia hori gainera kasu hori ere aztertzen dut liburuan, inkesta guztien arabera, Irlandan 35% edo omen dakite euskera, gaelikoz, hori gezurra bezerik ez da, erabilera da 1%. Eta estatua, bai, izan dute 80 urtez. Hori da nahi dugun eredua? Galdera hor dago. Norberak erantzun ez dagoela bere buruari. Eta, bueno, hor priorizatze horretan, hori bestea da, ez? Azken baten proiektu politiko bat izaera, hizkuntza izan ez dut, izaera kultural bat, edo herri talde bat, edo giza talde bat definitzen duen enean, horren zerbitzukoa beharko litzake egitura politikoa, hizkuntzaren zerbitzukoa edo alderantziz? Hori da, edo alderantziz, hori da galdera. Zeren mesede? Hori da galdera. Estatua o administrazio bat baldin bada hizkuntzaren mesedegarria, tira, hori onargarria edo izan daiteke, baina hemen gertatzen ari dena neurri handi batean da kontrakoa. Osea, hemen itzulpenak eta egiten ari gara egunero, baina, bueno, ze hizkuntzatan funtzionatzen du. Bueno, galdera asko etortzen dira bat egingo dizut, emanikan ere, hizkuntze komunitateari lehentasun eman eta horre egiten dela, baina hizkuntz komunitate horrek ez luke beharrezko ere bera babestuko luken egiturarik, egitura politiko, administratibo, estatalik? Nik uste beharrezkoa dela nolabaiteko egitura politikoa. Gertatzena da, irutzen zait. Gaur egun estatu egitura edo erabat zaharkitua dagoela. Gaur egun ez duela balio. Eta beste zerbaiten beharra. Baliaztuna, zer da? Estatua. Nik esaten dut estatu nazionala. Estatu nazionala, esan nahi dute. Nik uste egitura politiko bat beharrezkoa dela, baina gaur egun estatuak desagertzen edo ahultzen ari diren ari omen diren einean, zentzurik ote du. Gure egitekoa da, estaturik ez dugunen egitekoa da, hain zuzen ere, beste estatuak ahultzea, ez beste estatu bat sortzea. Estatuak, dauden estatuak ahultzea. Eta erabiltzen dituzten diskurso egoki eta gezurrezko horiek benetan betearaztea. Hori da gure egitekoa.